Gabon, minuto. Pentsatzen egon naiz, eskatoz psikologotik, beste, zu bai? Bueno, ni ez. Bueno, bagoitzak bere beharra ditu hemen. Nik makilladorak dakotez, eta orduan ez dut behar. Hori da zure terapia, ez da? Titulu emon eurei mesedez, aguantatzea erre. Hala ere, filosofia egiten egon gara. Bizitzako plazerrei buruz darrotan egon gara. Zer da, jan, edan, lagun hartien egon, barreder batzu gota? Irakurri. Zuk ez eta nik esan izana hori, Eurekin egon, datoz gure lehiakide! Peru eta Naia, Mikel Aritz, Malen eta Nora! Ondo, Peru Naia oso ondo begirale lanetan, Peru, ez da nire esan, Bizitzako plazerren bat. Bat, aipatu ez dena. Siesta itia. Peru? Horre bai. Peruri galdetu Naia gerantzun. Vale, Naia, plazer bat? Baizuk erantzun bertu. Jatia. Esan da, aipatu da, beste bat. Loitia. Vale, hori ez aipatu, ondo. Ondo, hori bebai. Eguzki jartu, ondo. Bai. Peru Naia ze moduz? Ondo. Irakatzitaia danari zer dan hau. Bai, zagrai pixka. Aritz eta Mikelek ikasi hau, Maitasuna, bai, ze, Maitasun keinuak. hau ikasi dugu, hau gutxi, Bizitzako plazerren artean ez dugu diru aipatu, beste, zer da ba, ez da dirua Naia, Peru, eta Naia, Peru ibef ikasten Gasteizen, Naia euskal ikasketak egiten bai Gasteizen, eta oso ondo pasatzeaz gain esan zuten egun baten, guazten miluzera. Danari erakustako zen miluze honak aran. Erakusten basabiltzate, finala falta, dirutxue falta, baina zazpigarren saioa gurekin. Ondo. Eta ongietorri, bikote. Laugarren ez gurean, Mikel eta Aritz, eta hauek, bai, fin... Maitasuna eta dirutxue. Bai. Laugarren saioa eta 900 € pilatuak dagoeneko. Pozik, ez da? Bai, oso pozik. Mikel, aipatu zen beste plazerrik? Zerbeza egar bat. Bai, Begira, Aritz, horrela... Parranderatu egin bat, Bai, eta orain telebista publikoan esan daitekenik, mesedez, dena zurruta eta parranda hemen, edo ze? Parrandak ez du zertan zurruta Parranda egin publikoa da, zalantzari gabe, oso ondo. Parrander egintza da. Bai, eta ezinbesteko gainera, eta kultura da, eta sustatzen dugu hemen. Ibasuz ikasten. Bai, ez da, sustapena, hori da, Eusko Jaurlaritzaren izenean. Segi horretan, bigote, animo! Neskak ze moduz? Ondo. Plazer bat izango da, batera gotie, seguro. Miluzen bizitzako plazerrei buruz horretan egon, eta seguro. Malen, Nora? Bueno, ongietorri Malen, nondi zatozie? Irundi gatoz. Ondo? Nora, noiz ezagutu zineten? Batxiergoan. Gaunen, sartu ginen klasen eta elkarrekin jarri ginen eta... Eta betiko naia, betiko. Bai. Karri begiratu eta esan zenuten. Ya está, laguna. Lagunak eta pixukideak orain? Bai. Ondo. Pixukideak non? Bilbon ikastegu. Ze ikastezu? Nik matematika. Eta nik fizika. Matematika eta fizika, guau. Ze parrandak. Bai. Ados, topikoak apurtuz, bai, ondo. Korrik egin, gustatu Maleni, Bai. marrazketa eta bai, baina estatu batuetan on zara, aurreko kurtsue. Bai, bueno, duela 2 urte egon nintzen. Duela 2 Hor, unibertsitatea hasi nun. Eta, pues, imaz, Ondo? lesionatu, bai, ondo, baina lesionatu nintzen eta vuelta. Zer da, beka, kirol beka huetako Bai, hori da. ikasketak Hoi eta... ba, pelikulen moduen. Bai. Eta ze probatan edo aritzen Ze zara? kirol? Perti gaiten nun. Pertiga? Bai. Eta ze sorbalda txarto edo? Ez, bera hona izan zen. Belauna. Ai ba. Bai. Triste garri gara, batean Bai, zein historia, jakin nahi. Non izan zinen, estatu batuetan? Chicago, bastante gertu. Chicagon. Eta ikasturte amaierako dantza eta horrelako... Ez, hori bakarrik pelikuletan. Ez da horrela. Nora, futbola, zuk? Bai. Eitzezu edo egiten zen duen? Bai, itet, baina... Ja bukatzeko. Bai. Eta beka barik eta bidai barik. Hoi da. Baina miluzera animatu zarete eta asko eskertzen dugu, hau pasuek, ongetorri. Bueno, beka modura, ulbera daiteke hau. Baina, ba? Miluzeko bekan jokoan gaur, 3.100 €! Miluze bekak. Dirutxo horrekin esaterako ikasbidean Bartzelonara, Usurbilgo gure lagunak. Hau pasuek. Usurbilgo publikoa gaur. Udarregi ikastolanik. Lekuena, Barcelona. Bai, txarra ez. Ondo, lanien, hasiko gara lanien, maitasun askorekin? Bai? Arrasto. Peru naia, lehenengo taula, estrainatuko diguzue? Lehenengo arrastoa bakoitzak berea du, ez daude bi berdin. Nortasuna. Garuna. Bihotza.
zure mugikorraren pantailan aurkituko duzu. Oso arrasto ona. Pasaitza. Daktilarra, huella daktilarra. Atzmarka. Oso Atzmarka. ondo. Oso ondo. Ondo! 90 puntu! Mikelek eta Nitzek. Beti esan izan dira oso polita hauet. Bai? Atzmarka oso polita hauet. Zuk ez? Ba. Bizitza, horrelako da, bizitza. Bai. Erantzuten joan naiz eta konturatu nahi telebistan gauzela. Publikoan, gainera. Ikelaritz, baurrera guaz erantzun marik. Bigarren tablan, lehenengo arrastoa. Arrainez pasaizu gustatzen, jai duzu? Bisigua. Legatza. Peru naia. Txangurrua. Zure etxean egin dezakezu. Txean egin daiteke. Mikelaritz. Marmita. Marmitakoa edo. Ze hona marmitxe. Arraizopa. Ze ona hori ere. Zer? Arrai pastela. Denak onak, Adi, soja saltxa non dago, ekarri erren. Ez, Arrasto ona dau. Sushia. Noski. Mikelaritz. Laura puntu gehiago. Ze placer, Busti, Ba. sojan dasan. Bale, nora, zer dokasi erantzuten, hirugarren taula, leheneko arrastoa. Futbol taldeena ezagutzen duzu ez ziur? Entrenatzaia. Ere serkia. Zer? Kamiseta. Herri bakoitzak berea du. Logoa. Bandera. Bero, Zer? Estadioa. Elkarte gastronomikoen atarian begiratu. Horre badagota. Armarria. Oso, no! Bai, Vale, Nora, Laura puntu. Eta... Markagailua gutxi momentuz, Peru naia, bizitzako plazerrak aipatu ditugu eta zuek imintziok ikustea bada horietako bat, Zalantzari gabe, beraz. Mikelaritz, lekua bestaldean hartuta. Lehenbiziko erronda. Denbora. Lehenbizikoa. Piramidea. Sondo? Egipto. bai. Bikain. Motorra. Motogidaria. Lasterketa. Lasterketa, motogidaria, MotoGP, motorista. Sidekarra. Motosalea. Zer egite dute gehiago, horrela zeizaten da. Hor. Triala. Bero. Motocross. Bai. Gaztia. Ez ornitorniko, ez, Mikel. Gaztia. Bustana izatza. Zer da? Ez da egaztia, Zer da? Zer da hori? Gazeria. Zer da? Bustana izatza. Ostruka. Ez? Michelin. Zebra. Ez? Txikia. Zer da? Ze animalia Lorea da? kusaintze. Lorea bai, eta? Lorea eta glea. Lorea bai. Berandu ordea. Kostata? Lorea eta erlea. Ez zaigu sartu. Ez dena? Bai. Ea Bai, nahiak, orain bai. nahiak indarra galdu ditu motokrosa dira zen. Ondo. Berrogeina, bi asmatuta, hau pasuet. Ikusteko molira. Ikusteko. Mikelari, itzuak ere prest? Bai. Guazen ba, irundarrak bestaldean. Kimika pizka sortzen den, bita den artean, demora. Aritz. Ilapainegia. Ikusi ondo, ez? Ez? Fuma. Elizadorea. Aritz, ez abiltzen do. Ikusi ondo, Ostra. Bai, hori. Ilapainegia. Gordetzeko... Begondo. Libreta. Zer hori? Makillajea gordetzeko. Bigarrena. Bigarna. Kamiseta. Tirandeak. Paracaidismo. Ez, ikusi, Vale? Kimikaria. Eta? Eta... Non bago? Eta Experimentua. laborategia. Laborategia, oso ondo.
Eiztaria eta Eta... Uxoa. Uxoa, oso ondo. Bat Azkar. falta. liburua. Ez da liburua? Hori, Aritz, zer egiten da horrekin? Sukaldaria. Zer da? Zer da hori? Ikusten da? Zer da? Jan egin duta? Tostadora bat. Hartu lekue. Zigorgailua. Eta ez hile lehorgailua, aseran ulertu du. Dislexia daukat, dislexia daukat. Ah, ja. Benetan, benetan, eh? Ba, hau gazu, Bueno, tostada barik geratu gara, baina bi bai. Ez zarete zaleak, Bai, entzi bai. Eta alera ez dugu ikusi. Nire tostadak igual. Baina eski guzti hartagin iteiteu. Ja. Tostadora purtu zaigu. Euren denporatxo hartu ne. Bai, ba. Bi, 40 puntu. Denbora hartu edo igual ez dagoelako dirurik Oida. zigor gailu bat erosteko. Oso merkieti, ez? Ba, bueno, atera kontuak. Male, Nora, imintzio gata zer moduz? Ikusiko dugu. Guk ere bai, hartu legua, bai. Peru naia bestaldean. Hirugarren erronda. Bixi, Puntuak. Peru naia berezik izo beharra dituzu eta. Denbora. Bai? Hasi? Eguzki hartzen. hartzen. Turista. Ez. Ondo. Nola da? Zer da? Hori. Azalin kolori hartzen, nola? Hori? Sauna, ez da Ez da sauna sauna? da. Da? Solarium. Hori bai. Bai. O, Peru. Eguzkia, odeia. Odeia, hemen, belainua. Bai. Bikain. Bai? Bikote? Argazkilaia. Eta Modelua. famatua. Ez, aurkezlea. kazetaria, Bat da. aurkezlea. Ez. Ez. Modelua, ez dakit Ez. Nola famatua. egiten du? Zer egiten du? Zer? Famatua. Famatua za. Baina egin, berak egiten duena? Txiste kontalaria. Humorista, pentsalari. Kazetaria. Oh. Antxonteieria. Antxonte- Bai, hori, bai, zuzen, bai. Artista. Aktori bada, denbora, ja. Non eta, bai, bota dut erantzuna, ikusita ez dutela asmatuko ja legia. Non eta Nora ez zinenari interpretatzen Migiluzeko lehiakide bat, izan da aktorela nahiko, horrela, Kameraria eta aktorea. bai, Bai. eta izagun zera Bai. bizkat. Txiste kontalaria, entzun da? Peru, txiste bat, ala laburtxu badakizu? Ez, txiste laburrik? Bai, bueno, venga, neukotako txotik gero. 40 puntu! Bai? Bai? Zera orain, edo? Eroglifikoen aurretik, edo? Eroglifikun aurretik. Joan benga biltzku, zema programa batera? Asko. Asko. Destazo erosi ezer. Nik erosi? Da zuk esan biztazu. Nola? Zer zaztezua. Bale. Bueno. Lehen kontatu. Baina, bien artean, enekin txistea kontatu behar nonik. Txalo bero bat, ez? Zer saltzen zua. Vale, senarre mazteak, ez da? Ja. Claro, vale, eroglifikoa. Gustatu, Peru? Asko, bai. Peru eta naia, hieroglifikoak zeron guztokoak dien. Lehenengoa denpora. Zute, onda. Belardia, hor belardia. Horrez. Han belardia. Venga, aldatu. Belardian. Vale. Belea tardia, belardi, hibridori, han. Hor, hemen, han, belardian. Oso ondo. Ondo, Maia? Bai. Bai, venga, bigarna, denpora. Ez ditut aurkitzen. Belarritakoak. Oso ondo. Zen azka aldi berean, Bai, Belarri takoak. bai. Ni tako zalean naiz, baina haue justu. Peru. Egon puntu! Erogliek bai, Eroglio bai. Eroglio seguru. Erogliek bai. Eroglio jate ditu, ez da? Bai. Giza belarriak batez ere. Giza belarriak jate ditu. Erne beraz, Mikel Etaritz. Asmatukuz? Bai, Mikel Guillako goz, eroglifiko batzuk egiteko. Bai. Lehenengoa denpora. Nongoak dira zure lagunak? Jarra, HJ, jarra, Ba? jarrak, jarra pila, Pila ez? aldi iru lau boziz, amar jarra, Bale? jamar, nongoak dira zure launak?
Amar? Jot... Ar? Kontatzen hasten gara, amaika. Jamaika? Joder. Amaika ar, H eta J. Ez que amarrez. Dago kion lekuan jarri jamaikarra. Bai, gero bai, ez da. Ja, argibidekin ondo. Kontatzen ez dakiguta. Amar kontatu ditugu. Ja, aritzek aitortu gulen arazo txikio da. Bai. Sigor gailua, Amar. Bueno. Irakurketa egin bai. Mikel Aritzi garrena, denpora. Zu beti zaude, Irrika... Bai, Irri... irri? Irrikaz. Irrikaz. Osondo. Kas, egin amirri hori, eta emeken dute irrikaz. Osondo, irrikaz. Erantzun zuzenak berluke, irrikax! Baina, bueno, onartuko. Berrita bar puntu, onartuko ditugu. Eta girota. Zer! Berrita bar puntu, demonio! Osondo! Txiribiton! Begira, Malen eta Noraren begira, Ekarri gure hieroglifikoak mesedez. Malen eta Nora, hieroglifikok eta ondo, etxetik eta ondo. Bueno. Tostadatxu egiten zuien artien, Hori. gauen. Zorteon, lehenengoa denpara. Ez dago oso urruti, Telebisto, hasi... Durango kazoka. Bai? bale? Zer da? Hornartza. Ez? Oasis. Ez? Irla. Bale? Durangoko irla... No. Ez? Da... Bai? Da... Irla... Da... Irlanda. Bai? Durango azoka da, non dau? Irlanda. Zenituen osagaiak eta, ondo? Bale. Bigarrena, denpara. Bi arrasiko dira. Agua... Auka. Agua... Haua ez. Ki... Zer ikusten da? Arpea... Agua... España. Muturra... España. Bai. Eta letri, Espainiak... Letratik España, hasi? ¿qué es? Ka... Letratik hasten gara, kan Espainiak ikuste ditugu. Ken ez adierazten du ikur horrek, orduan ezken dute kan paiak. Espainiaki... Ah, vale. Ikusten da, ikusten da, bai. Bueno, lehenbiziko sartu da. Berroita garpuntu zuentzat. Eta, Jaski, zokan aipatzen da ez da, bizitzak tarteka seinaleak bidaltzen dituela, nola bai? nik siniste dut ja, Bai, horretan. Lehen bai. ez bai orain ja bai. Niri bizitzak bidaltzen zi seinaleak, baina ez ditut ulertzen. Egia esan, honelakoak bidaltzen bai dizkit. Gaztelera ulertzen ditut, Caída de objetos, baina ni euskalduna izaki, zenbait mailatako. Ez dakipa. Gaztelera zitze egite badakizu, ondo, erne egongo zara, baina zenbait mailatako ez dakigunok nik ez baitut ulertzen, noski. Jendearen laguntzaz baina eskerrik asko bidaltzeagatik, segi seinalea bidaltzen. Ulertu arte. Ezaren laguntza, ezaren Hori da. Usurbil, zuek abesten eta? Ondo? Bueno. Bat, bi, eta hiru. Honetan dago zure ondarea. Ondo. Peru, Usurbilgo abez bat da. Obiak entzun ditut, baina Bai. ondo hori bai. Obiak entzun ditut, Nik be bai, Peru, biak entzun ditut, Bai, baina ondo be bai. Ondo. Publikoa kontragarri duzula. Aprobetxatuz. Aurrera. Hori, gero bidotza bidali, gero, ondo. Lehenbiziko eskua, pentsatzen ez duzun arren, zein da aguakatearen izen zientifikoa? Camole persica, Persea americana, Osea magna edo Azalis forte. Osea magna. Errotea. Persea americana. Oso ondo. Erre batzuk? Bigarrena. Nola du izena? Argaziko txotxongiloak. Sandra the Pig, Miss Piggy, Piggy Sue, Pig Cathy. Pigizu. Izpigi. Izpi! Peggy? Deitzen zeni? Peggy. Pig, Peggy, Oso ondo. dena dela. Entzun hau, Peru naia. Arrizko galtzaretatik asfaltozko autobidera gizakiaren bideska izan da beti bera. Mikel Marquez kantuan, nola du izena besti honek? Peru?
uste nuen zuzenen esan bertuela. Zure begiek, baina berdin dio, biok elkartu gintuen edo losakonetik. Erantzun bat? Losakonetik. Biok elkartu gintuen. Irun? Zure begiek. Nintzen naute, hori beste da. Baina berdin dio maitia. Nola esaten da? Ahots, zarata, iskanbila, lapurdin, aroa, oikara, marrama edo borkora. Marrama. Borkora. Malenora. Oikara. Opa zuek, Aroa. Venga, Txalo bero batzuk. Beratzeko, animatzeko. Iru naia, goazen. Zenbat kilometro daude errepidez, Altsasu eta Durango artean. 34, 42, 56, edo 81. 56. 81. Bai, Go. Teletra eskatzeko aukera ere bai, pentsatzen ez duzun arren. Ez? Horrela ba? Nola jarraitzen du kantuak? I don't wanna die, I want it all, I want to break free. Where is Papa? I don't wanna die. Bai. oso ondo, Peru. Don't wanna die. Ondo. Where is Papa? Tabako bila joan da. Bohemian Rhapsody, ondo. Eta honekin Oso ja, ondo. askatuko bagenu, pero naia, tokitan. Zokitan ez. Horrela, ingo dugu. Nola deitzen zaio argaziko barazkiari, bihotz belarra, sagumia, sugemia edo ardimia. Ederra. Erantzun bat, bikote? Xagumia. Ardimia. Hori bai. Gerto? Ene batzuk? Eraikin zurrunenak ere, ahuldadeak izaten ditu. Hala dio azalpenak. Mikel Aritz, probatu? Ez? Aurrera ba, pero naia. Nola du izena entzun dugun taldeak? Biren, lauren, seiren, zazpiren. Biren. Biren. Seiren. Seiren. Askatuko dugu. Eskatuko duzu, Gotorleku seguruenak ere zirrigitua izaten du. Zuzena da? Osondo! Tomoina! Mikel eta Aritz oso ondo, komodin bat eskuratuta bigarren eskua bezaguena. Honela dino, bigarren eskuak. Babesik ezean, kontuz. Zein da el drogasen benetako izena? Juanjo David Enrique Joaquín. Enrique. Villarreal. Hori. oso ondo. A letra. Entzun. Venga, ze talde da? The Beach Boys. Oso ondo. Mikel Aritz, nola esaten da sastraka Nafarroa berean? Ziaina, dartea, xela, mela. Xela. Dartea. Ondo. Erre, Horrein ikusi dut malen zure kamiseta oso ona, Eskerrik asko. Einstein, dab bat eginez. Bai. Mikel eta Aritz, aurrera guaz. Zein herrik ditu biztanle gehien? Eibarrek, Sestaok, Errenteriak, Arrasatek. Sestao. Eibar.
Bikote? Errenteiak. Bai. Ene? Roma. Itza. 2, 4, 6, 8. Bi. Ondo. Te. Beste galdera bat. Bai. Zein zen Zirano de Bergeraken ezaugarri fisiko nagusia txikia zen, altua zen, sudur luzea edo mi luzea? Sudur luzea. O. Eguzkitan horrela geratuz gero, erre egingo zara. Hartu. Orduen, babesik ezean kontuz. Bale, askatuko dugu. Ia. Ondartzan lo hartu, gero gorri esnatu. Bai. Ondo! Bai! Bigarrena! Vale, Nora. dut Bera uste. polita, Zuen eskuan puntuak eta komoina lortzeko. Aprobetxatu. Bai. Aurrera. Gogor ahoratu ezean. Nola esaten zaio pertsona biziari eta bizkorrari mendatan? Mandula, makala, zilipota edo asperta. Zilipota. Zilipota. Ez. Asperta. Hori bai. Abatzuk? Hauetako ze arboletatik ateratzen da kortxoa. Urkia, lizarra, artelatza edo aritza. Urkia. Bai? Artelatza. Ondo? Gine batzuk? Bale, Nora, entzun. Bihotzaz nola esan, zerdun, ene alaba. Marinela maite dut aita, nekazaria maite dut aita, arrantzalea maite dut aita, alkatea maite dut aita. Marinera maite dut aita. Ez aldun ulertzen. Marinela maite dut aita. Sorotan bele, ondo? Sorotan bele zuen bizilagunak, Ondarriko taldie. Ezautzen zenuten kantua. Ez, egia esan, ba nabaritua, entzun bai. diskuen. Sorotan bele. Ez hau, ona. Da Bale, Nora, taldea. aurrera. Nola du izena argaziko loreak? Lilia, kala, geranioa edo orkidea. Geranioa. Kala. Kala. Oh, Segi lanean. bai, bueno. Ze garaia, kruzeroetan monitoren nintzenean. Ba. Nola du izena entzun dugu kantu honek? Meu amor, balada, lambada, molhado. Como é o nome? Nola da, Malenora? Balada. Balada? Lambada. Lambada, noski da. Sure on the side, recordando el amor que un día... Justu sorotan bele eta lambada ez dira... Ez. Perutan nahiak askatzeko aukera dute? Ez. Ez. Aurrera, Irun! Ze urtetan jaio zen? Jose Felipe, Hauzmendi. 1994an, 97an, 71an edo 75an. Erantzuna, aurki, ETV batean. Ni gaizki, Johnny Plazek imitatzen du. Bai, A ver, 71. Errotea. Zakit egiten. 75. Ondo. Ondo. Jose Felipe. Te. Eskatzeko aukera berriz. Komo gina jokoan. Irun, guazen. Nola du izena argaziko sugeak. Ba, zatarra, Odolki sugea, kontuz, suge zuruiloa. Zakil sugea edo zimaur sugea, denak onak.
Egia esan. Zuruiloa, kontuz, bai? Zimaur zugea. Zimaur zugea? Pero naia? Odolki zugea. Badu itxura, baina ez? Nola da? Zakil zugea. Zakil zugea da, bai? Bai, egia esan. Bueno, askatu nahi? Bai. Bai, hirugarren komoinaren bila. Bai. Beruna jaten duenak hortzako dokan. Mikel lona, egia esan. Zer? Bego, Askatxo bat? Bai, kontuz. Male, Nora, nik ere uste nik ontzat eman behar duen. Erne, Mikel Urdangarin, haurez? Bueno, zenbatetan esan du, ez ez? 4, 6, 8, 10. 6. Matematikak, rondo, Bai, hortzak, Aurreko kakatxo bat egin dute, hori konponduz gero? A ber, beruna jaten duenak hortzak kolokan. Egin dugu errepikatu, ez da? Hotzan. Gaizki, bai. Ez dut ulertu. Beruna aipatu dute eta besteek aurrera. Bale, Nora, nola du izena argazkiko idazleak? Almudena Gaztelu Almeniz, Suar Castillo edo Castillo Suarez? Suar Castillo. Peruta nahi arregotea? Castillo Suarez. Osondo? Eta eskatzeko aukera? Bai, badugu. Bai? Bai. Diguna jaten duenak hortzak kolokan. Diguna? Diguna. Ez beruna? Ez, berunik ez. Diguna hobeto? Diguna beto. Ba, osondo! Komo gina! Izen, bai! Eta markagailuak eskuak eta geroan 340etako modina! Gure lehenengo markagailuan peruketa nahiak, Mikel Aritz 590 eta Biko Modin, Male Nora 290. Aldeak markagailuetan, baina ez errez erabakita. Peru naia, zeuek hasi erantzuten, lehenengo errondan, jakin nahi duguna da, musikagileak izan ziren. Frédéric Chopin, Hector Berlioz, Franz Liszt, Richard Strauss, Henry John Haynes, Lewis Strauss, Antonio Vivaldi, Montgomery Burns, Fanny Mendelssohn, Wolfgang Amadeus Mozart, Piotr Ilyich Tchaikovsky. Mozart. Wolfgang Amadeus, bai. Frédéric Chopin. Musikagile poloniarra. Romantikoa ez polita. Oso gazte hiltzen hau. Male Nora? Tchaikovsky. Bai. Tchaikovsky. Peru naia. Vivaldi. Urtaroak eta... Franz Liszt. Romantizismo garaiko hau ere? Sofina. Male Nora? 3 zuzenak, 3 okerrak. Bai? Richard Strauss. Alemaniarra, bai. Peruta naia? Erantzun bat? Lewis Strauss. Politikari, enpresari, filantropo ezaguna. Hector Berlioz. Frantziarra, bai. Ondo. Malen eta Nora, errematatzeko aukera. Geratu zaizue, tablako puntu guztiak eskuratzeko aukera. Mendelssohn. Zuzena da, puntu! Malen eta Nora, Mendelssohn, bai. Eta bigarren errondan, Mikel eta Aritz, zeuek erantzuten hasi, Ratzi saria irabazti dute. Oskarraren aurkakoa. Adam Sandler, Sylvester Stallone, Eddie Murphy, Ryan Gosling, Antonio Banderas, Halle Berry, Kate Hudson, Hilary Duff, Dakota Johnson, Scarlett Johansson, Sandra Bullock. Halle Berry. Catwoman, bai. Malen Nora? Adam Sandler. Behin baino gehiagotan, oso du.
Peru naia. Scarlett Johansson. Ratzirik ez du gaso? Mikel eta Aritz. Sandra Bullock. All About Steve filmean egindako lanagatik. Malen nora. Ryan Gosling. Hore, oso ona hau ere. Oso onat ez dako ratzi. Ez dauka ratzirik ez. Komodin bat da planta o... Mikel, Aritz, oker bakarra dau. Sylvester Stallone. Bat baino gehiago honek ere. Jarraitu, planto egiteko aukera. Antonio Banderas. Ba hori zen, oker zegoen bestea, beraz tabla honetan, punturik ez. Hirugarren, errondan, ezer ez daukagu erabakita oraindik, Malen nora, bizurteak izan dira. Hori da egin nahi duguna? 1894, 1984, 1882, 1880, 1782, 2008, 1984, 2002, 1886, 1982, Loteriako zenbakiak hobeto, Hau baino. Bizurteak izan dira, bota bat. 2008. Ondo? Peru naia. Erantzun bat? Bikote? 1912. Mikel Aritz. 1884. Malen nora. 1984. Peru ta naia. 1986. Joko Olimpikoak Atenasen. Mikel eta Aritz. 1880. Malen eta nora. 1924. Peru ta naia. Komodina. Komodina. Puntu! Peru eta naiarentzat. Eta hortxe, erabaki dugu zeinek egiten duen aurrera. 290 puntu. Peru eta naiak. Mikel Aritz 590. Malenek eta norak. Malen eta norak pentsatu jakin izatera gaizki erantzungo denukeen, edo ez da hori zuen estiloa, ez da? Bueno, oso gertu, baina azken unean etxera joan behar. Ja. Gustora aritu zareten, Eskai? Bai. Bai. Bueno, Beak jatorrak, Fisika, matematika, bueno, zenbakiak, bai, letrak falta izan zigu momentu Bai, batzutan. bastante. Baina, Bueno, esperientzia... zer moduz, barrotik, nora, hau, ikustie. No, zondo. Ondo. Motza. Ba, laburra, gehiago nahi. Eskerrik asko etortziarren, bikote. Aguazuek. Final erditan, miluzen, galdera da, nori, edo zeri, eman behar dizkiete eskerrak peruk eta nahiak. Bat egongo da etxin kandela jartzen edo. Edo da galaxia bera, edo... Ez, gure taktika eta... Taktika! Kontuz, Taktika izan da orduan, oso no, Dena. aukeran, Mikel eta Aritzena hobea. Seguruagoa, taktika, diot. Lasaiagoa bintza. Bizitasun pixkatu erdu bizitza, bestela aspergarria. Bizitasun asko behar da, sokatiran, esaterako. Ia ba, lortzen dugun, aspaldi ez dugu abestu gainera. Ja. Soka, soka, soka! Soka, soka, soka! Hartu lekua, mesedez, sokatira goaz. Ondo. Bizitasuna behar du bizitaketa. Peru naia, zuekin hasita. Denbora! Ze herrialdetan dago Dresden hiria. Paso, Alemanian, zenbat hilabete iraun ohi ditu urtaro batek. 4, 3. Ze arte mugimendu garatu zuen bereziki Andy Warholek. karate, Pop art. Ze hondartza aurkituko dituzu Ibarrangelun. Laga eta laida, Laida, oso ondo. Gipuzkoako zein herritan jaio zen Nagore Aranburu aktorea? Azpeitia. Beitian, oso ondo. Zein futbol jokalari ezagunen benetako izena da Ronaldo de Assis Moreira. Ronaldinho. Ronaldinho. Zenbat urte bete dira 2024an Mendizorrotza futbol zelaia inauguratu zenetik. 75. 100. Nola dio atxotitzak? Asto joan eta mando Etorri. etorri.
zenbat urte bete ditu aurten Adele abeslariak? 58. 36, zein kolore dute limoiek usurbilgo baserrietan. Horiak. Bai. Zertan dago espezializatua Aritz Olago psikologoa? Klinikoan. Kirolean, atzetik hasita, zein da azken aurreko hilabetea? Zaroa. Otsaila, zenbat linea ditu Baionako metroak? Bat. Ez dago. Zen musika talderen izena da alderantziz Edixei. Paso. Ieskide, jarraitu abestia, lotan nago, begiak itxita, rin eta rin. Ezin lorik hartu. Ezin lorik egin. Joder. Zenbat zuhaitz agertzen dira Gipuzkoako Foru Aldundiko logoan? 3. 3, zuzen. Upa. Nork zuzendu du dena asmatuta dago film laburra. Paso. Jone Arriolak, Lapurdiko zein herritan egiten da ekain hasieran Euskal Liburu eta Disko Azoka. Baiona. Ziburun, zein hilabetetan ospatzen dira San Bartolome jaiak. Ekainan. Abuztuan, zenbat pertsonak osatzen dute Mirua musikataldea? 6. 3, balio du jateko, ukitzeko eta txalo egiteko, zer da? Eskuak. Noski. Zeintzu dira udaberriko 3 zodiakoko zeinuak, Taurus, Gemini eta Akuario. Aries. Nola idatziko zenuke 8 zenbaki erromatarrez? V-I-I-I. Ondo. Ze herrialdetan dago Cuernavaca hiria? Irlandan. Mexikon, zenbat urte bete zenituen iaz, 98an jaio bazara. 23. 25, ze esan nahi du DBH siglak? Derrorezko bigarren hezkuntza. Zuzen. Ze esan nahi du Egirako eguzki egutegiko Nauruz hitzak? Paso. Egun berria, otsaileko ze egunetan ospatzen da irratiaren mundu eguna. Paso. 13an, nor zuzendu zuen 93an Jurassic Park filma? Steven Spielberg. Oso ondo. Ze bi kolore nagusi daude Hego Koreako banderako biribilean? Paso. Gorria eta urdina. Zein saio aurkezten dute ETB-n Zigor Iturrieta eta Patrizia Bitelik? Txoriene. Txorien, Zein kolore dute Euskal Herrian su itzalgailuek? Gorria. Ondo. Atzo asteartea bazen ze izango da etzi? Osteguna. Ostirala, arnekin bazaude ze lurraldetan zaude? Nafarroan. Nafarro berean? Gaur, atzo, etzi, bihar... Kontzeptu asko. Eta presa, batez ere, Ai, pena, perutan aia maiz eta bizok. Ai! Rekorra itea. Bai, edertu zabiltzatelako bai, sokatira, baina, bueno, Eta ze ez da posible. bizitasuna ematen ari garen, saioari. Izu da, reia. Hortxe onda, Hori. Perun aia aurrengo miluzera hartau pasuek. Lau saio, eta laugarrenean ere, finalera. Mikel Aritz. Bai. Eta ibilbide makala, Ondo? No, pozik? Bai, bai, oraingoan, a ber. Oraingoan zer? Ia, samurrepin eta jazta. Bai? Bai guztu jokoan zema dagoen? Gaur? 3.100. Zakuan? 3.100, Orain, esan fuerte horrela? 3.100. 3.000 euro, bai horixe! Bai. Dituzuen bederatzireunekin, 4.000 osatu eta publikoa gonbidatu. Usurbilgo gure launa galegia! Ondo, pintxo batera. Udalegi ikastorako ikasleak. Apari merienda batera da, no? Etxeko Ioarra gurekin bat egiteko momentu iritsi delako. Mikel Aritz, trukoren bat egiteko prest? Zaku eskuratzeko? Bai. Telebistaren magia ipatzen baita, ez da askotan. Basari, magia sale, Ez. Bueno, takit. Bueno, magoak eta. Bai. Bueno. Parientoko eskeu ikusi, baina... Ja. Zola jarritzaile. Horra, Joan bila. Eta magia egile besta. Bakizu, a ber? Horra no pola. Tatxan! Ez mesedez idazki orain azalpena. Adi? Zer? Zakuari. Mikel Aritz, sorte hon, magoak dira. Denbora. Dynamo, bai edo ez? Izen polita da. Ben Gillette. Jen Kramer. Izen polita da. Harry Houdini. Robert Dudan. Juan Tamariz. Bueno, magua, no? Xavi Lina Sasoro. Bai, euskal dintzu bat egon bat. Raymond Joseph Teller. Uztakit. Ikusi gogotan izan.
Uri Geller. Magua. Chan. Txan bai. Dorothy Dietrich. Epa. Egiaztatu egingo dugu, 11koa kokatuta. 3 akats, ondo. Zer egiten dugu? 3 lekuz kanpo. Bai. Kodua musikari txago. Leku okerrean. Lau. Hiru. Azken segundoak. Mikel Aritz. Jarrai dezagun, magia apur bat egiten. Urrezko galdera. Eskapismoa egiteagatik dira ezagun bi nortzuk denbora. Ez dakit da. Houdini bai. Houdini hori seguro. Hori seguro. Houdini ezagutzen dugu. Ezagutu, ez entzun da. Bueno, bai ezagutzen dugu, da pelikuleren bat edo, seguro. Bai. Tamariz baita. Bai. Zein be bai? Donistia, Tamariz. Zelan? Txara. Esango nuke, orain irabazi dagoela. Nire emate do? Ez, denbora. Adinekin. Esango nuke zela, bai, kultu haue ematen zagoena baino. Ja. Oso gizon jakintzua da. Bueno, izango. esango nuke. Bale, besterik ezagutzen dugu? Txan magoa, Txan. Uri Geller kutsarillakin erabiltzen zan. Hor zalantza egin duzu eza, ilusionismoa. Bai, eske, ez dakit, kutsarilla doblazia magia, no, ez dakit. Hora, ikusiko. Igual trukoa da. Bai, baina, bueno, ez dakit. Baiezko eremuan. Dynamo. Gillette. Houdini. Juan Tamariz. Xabi Linasasoro. Uri Geller. Chan Magoa. Dorothy Dietrich. Zuzena da? Denak zuzen. Bai, Dynamo telebistan egiten oso ezagun. Gillette, magoa izateaz gain, aktore, musikari. Houdini, historia gamorik ezagunenetakoa. Juan Tamariz, bere esparruan eta gertuko magia kartekin eta baitzen, munduko honen antza, Xabi Linasasoro, bertakoa, Triku Xabi izen artistikoarekin ezaguna, Uri Geller eta bere goiaratxoak, Chan, Santi Antero, gure Chan magoa alegia, eta Dorothy Dietrich, magia truko asko egiten lehen emakumea, beste emakumezko mago gazte askori ateak zabaldu ziziona. €100 eskuratu ditugu. 3 akats genituen. 3 izen. Kramer, Udan, Teller. Ez eskoremoan utzi ditugu. Zuzena da? Denak magoak! Bai horixe, Jen Kramer, mago gaztea, Las Vegasen ekitaldi propioa duena, Robert Udan, Houdiniren aitzindaria. Magia modernoaren aitzindarintzat hartzen dana, bai. Eta Raymond Joseph Teller, mago estatuatorra, Filadelfiakoa. Jarraitzen zuzuk. Bai. Telebistan? Saio bat. Telebistan saioren bat. Bai. Mikel eta Aritz, magia eginda €100. Ez, ondo lan eginda eta irabazita €100. Urrezko galdera, €1000 irabazteko aukera.
Eta magia egiteko modu asko daude, eskapismoari buruz galdetu dugu. Houdini, jarri dugu erantzunen artean. Nahiko argi, hau. Kutsak eta katiek eta urak eta. Zuzena da? Bai, muturreko baldintzei aurre egiten aditu da, bera. Ba, esango nuketa buruz nabil, leyenda bat dala hil zala ariketa egiten. Bai? Bai, holan, pelikuletan eta holan ikusten dugu, baina ez. Bestela hiltzen. Esango nuke. Hori bat emate kontatu dela. Bale, Dynamo. Mikel Aritz, 1000 euro irabazteko aukera. Eskapismoan aritu ote da Dynamo, bai? Dorozi behar genuen bai, Mikel Aritz. Oso ondo! Baina zatxan, hortza dituzue, 200 euro gehiago, eta trukoak egite jarraitzeko aukera ere bai miluzen. Apa, bikote!